eta hau erresa sartzen da, jendia konturatzen da, baina gero benetan kaso iten diogunei. Eske azkenian badakigu, erropa, bai, hau erosi behar da, zeatik hobeto da, bestia, baina gero jute geha, eta ez dakit igual presioei behitzen diogun batzuk biharragatik, bestiak errestasunagatik... Danetik dago, baina guk ikusi behar dugu joerak, tendentziak, ez? Eta ikusten dugu, bai, aldaketa egon dudala, aldaketa egon dudala. Obviamente ez diogu eskatuko jendeari egitea gauza oso zailak. Egin nahi duguna da, esaten da lagota malaia, ez? Tanta gure mesua juntzabaltzen, eta hori sartu behar da jendearen. Hori da. Eta bai, guk egiten ditugu inkestak, egiten ditugu ere, adibidez monitorizatu nola aldatzen nahi dira joerak, ez dakit hola nahiko, eta orduan ikusten dugu, bai, gauzak aldatzen nahi dira. Asko, fijatzen baldin bada zenbat berziklatzen dugu, ikusten baldin dugu nola mugitzen ga hirien batez ere, lehen jende guztiak kotxez etortzen juten zan leku guztietara, gaur egun bizikleta da nagusi. Guzti alauztarrak izan dare bai, nola gaztetan beti kotxek, auto, galde guztietik, eta bain bizikleta mordo, patinetek ere bai, baina bai, pizkat... Duintasun puntu bat eman diogu garraioari, eta horrek lehen galdetu ezin da arazo larriena, eta egia zan garraioa da. Orokorrean, bai, porque mugitzen nahi da jende pilo bat eta merkantzia pilo bat, leku batetik bestea, eta horrek botatzen duen CO2 eta gazak numetera egiten dute aldaketa klimatikoa.